Bueno, nire izena Izaskun Espeleta da, eta hizkuntzei buruz dauketen formakuntza, hasi nintzen inglesakin lehenengo, 6. mailan, orduan lehen hezkuntza da hori, ezta? Lehen hezkuntzako 6. mailako, hasi nintzen akademia baten, inglesa ikesten, klasian behar ziginen, baina, ganora hundiri barik, lehenengoko urtiak ziren eta inglesa erakusten zana, eta, orduan akademia baten. Eta, egizan ikaragarri guztu jaten, hizkuntza hori. Musikagatik gehien bat, musika interesa bat jaten asko, Beatlesak bereziki. Eta, hortik hasi zen nire ingleserako interesa. Eta, holan jaletzen nagoen, bai klasian eta bai akademiatan, eta zen mailara arte egin dauen, hizkuntza eskolako 4. mailara arte. Baina ez nagoen atara, aurkeztu nintzen, baina ez nagoen atara. Inglesakin pasan etxuen uda pare bat, Wister izeneko leku baten, oso esperientzia politxak bai, danetik, baina oso gustora. Eta gero egon nintzen puntuan be ingeles filologia ikasteko. Baina, inglesa burtsoa garai hartan nahiko menperatuta, gaur egunez, guztiz ahaztuta dauketelako, baina garai hartan nahiko ondo eta erabaki nagoen hizkuntza berri bat ikastea. Eta izan zen alemana. Eta anima honitzen filologia alemana ikastera. Eta, hasieran oso txarto, danak hasi zelako zerbait zekixiela, eta ni zerotik. Ni eta beste bi klasian, beste guztizekian maila bazeukien. Eta oso txarto. Eta erabaki nagoen, Alemaniara joan binintzala, ez dela imposible esan, againditzia. Eta joan nintzen, lehenengoko aldixan izan zen urte bedeterako. Eta oper moduan, eta, danetik. Baina, alemanai begira, hizkuntzai begira, oso ondo. Eta gero pasau ditut, udak, batzutan iguale astebete bakarrik, hilabete osuak, beste batzutan, tarteka izan dutenetan. Eta hori da, daukaten formakuntza hizkuntzei buruz. Eixau ez. Bueno, ya está, ondo da.